Apa! Eixo, Ongi etorri! ni naiz bosgarren pertsoni partizipatzen duna programa honetan, Azpeititik nator, eta hoxe, hogeita bat urte ditut, Mexikoa etorri naiz, Erasmusetea. Zu Iker, ezta? Bai, Iker, Zaldibarku eta Islandian hau. Ez da, Islandia familia dugu jende askore ez dela egoten ez, hola? Bueno, la fiesta, Euskal Herriko festa nahiot. Egiz esan. Bai? Nike bai, Nike bai. Jo, neban espero, lan, bosgarren parte bat hemen sartzi, Erasmusen. Santzio, nahi parte hartzeko. Eta, bueno, ideia hona irutu ziten, eta... Zer espero duzu programan edo, zer espero duzu programatik? Oxe, jende berde zautu, esperientzi pixkat kamara hurrin dare, konportatzen da ikasti pixkat. Da, zentzu diez zeure beldurrogan nagusisek Mexikon egon da? Mexikon familia duken ez, narkuek eta peligrosuzetik egin, Meridan, egin esan da ez da bate, oso seguru da, oso guztua nau, eta bildurik gabe nabil. Da, non reportatzen duzun falta... Horretzea, atzetik, askoitzitik... Azpeiti. Azpeiti, ui ba, que cagada, askoitzi, que matan. Repetimos. Lagunek, gehien bagotatzitu faltan, lagunek eta familie. Eta modi aldetik? Nor da hor berezize hortik... Ez, lagune die, nire amodi duek. Bueno, Iker, espero gehiago itzaitie eta... Bai. Placer bat. Ikusiko gea. Apa! Ja programan bestik ezautzitu zula. Eta bestekin harreman pixkat sortu bezula, zen moizko jendida eta bat-ematekin relazio espezial bat inaldezu, ego? Denak super jatorrak dira. Udan geratuko gara zerbait hartzeko, baina, bueno, azkenean ez ginen geratu, baina oso harreman hona izan genuen hasieratik. Eta egia da Ikerrekin, igual pizkat gehiago hitz egiten dudala eta kotilleo inguruan. Eta ze kotilleo digo horiek, pixatola, kontatzi bali mago bintzet? Ezagutzen dugun jendearen inguruan. Hori igual Ikerrek kontatuko du. Bueno, hierba, placer bat izan da, eta bidaliko dizut gure WhatsApp taldeko linka eta kontatuko dizugu kotilloak. Hori da, saio egonez, placer bat. Placer bat, bai. Kaixo, aste honetan tokiko jaki berezi bat prestatu beharko duzu. Jakirik onenak soilik irabazi dezake. Aurrera. Bueno, jaten naiz etxetik eta supermerkatureko biden noa. Ta, prestatu baten platera, migas extremeñas die. Enekin batez seguro ze prestatu behar nun, zemen azkenen gauza asko jateie eta dudanun. Orduan itzeirun ere pixukidekin eta hemengoaren jendekin da sanean, zer rekomendatzia zuen prestatzea, hola zuek probatu nahiko zinuena. Esan zitean, bi aldiz pentsatu gabe, migas extremeñas. Guain, nire pixun jendea dago, nire pixukide baten launek daude, orduan beraiek bai probatu behar du, Así que a ver si zailan, egia esan listona bastante altu edot, zemen oso tipikoa da jatea, askotan jatekiu eta ikikiu eta nire aurreneko aldia da, bai probatzen eta bai hilen. Así que a ver si ateatzen den. Goze supermerkature. Ja merkadonan nau, eta, gutxo gara bere esan maizkizu etze ingrediente beharra dien, obie, berez, obizarra beharra da, binogu poltsatan erosi du obie, ja hautsi heldu dena, gero esplikatuko izueto bekio. Orduan obie, piperrak, batxurik, sardinak bota baizkiu, hemen bakoitzek segun ze ingredientek nahi dituenak botatziko, bino, guk sardinak, txorizoa eta torreznoak. Ateagarra indegitik eta ez zuden sardinek, así que azkenen bokeronak erosi ditu. Eta guan, torreznoak eta txorizoa eta hola bilatzen duen. Ateagaia supermerkatutik, eta azkenen gauz batzuk ez ditu erosi, eta beste batzuk horren ordez. Eta azkenen, esan ditean ez, miga estremeñai zu nahi dizkiozon ingrediente botatzen dizkiozo. Orduan, azkenen erosi du pan de migas, etxen baginula, bino beste bat erosi du, ze, klaro, invitatuk ditu etxen, orduan denantzatzen barra da bazkarien. Gero, txistorra bat, txoriza beharren, eta panzeta. Eta gero ja, bokeronak ez zudelako sardinek. 10:08 izango litzeke, bino, azkenen Coca-Cola kenduta, bazkarintzako taula erabili duna, 9,06. Erosteko behar dugun guztia gure empanadak egiteko, etorregaz Target supermerkatura, baina eskeu da enorme, diedanak supermerkatu enormeak. Empanadakin batera jarriko dugu tipiko amerikano patatas fritas.
potato, zera hemen gehien erabiltzen dara. Así que vamos a apostar por eso. A ver, segero zelan sukaldatzen dugu. Ahora el pasillo más americano, dana con chuches, chocolates, galletas en modo maxi. Eta Halloween bebaia kasi hemen dago, así que dugu honet pasillo danak beteta txutxez, treats. Hor moteko umiei, datuz nien egiten truko trato, honet danak, pasillo danak txutxez edute. Ya erosi dugu dana, ya todas las compras. Hoy, idatzaku sukaldatzea, abesan dien hori. Ze, claro, hemen ez dakogu 1000 sartzen eta 1000 gauza, así que abesan doia. Jakirik onenak soilik irabazi dezake. Aupa, gente! Bueno, azkenien erabakio teitxie Flockfiskur, dala hemengo, askari tipiko bat. Eta normali eritzen da, aurreko gabien arraina afaldu bauzu eta soberen baldin badekozu, erabiltzen da aurrengo gunien askaria hau prestatzeko. Baina ez dugu den sarrainik, orain jungona hori eta beste bat elementu erostera, beraz, guazen ba! Bueno, supermerkatuan gaude ja da, bonusen gaude, dala hemengo supermerkaturik merkeena. Eta hemen, ez dabiz euroak erabiltzen, koronak erabiltzen dabiez. Eta, horren ikusiko dugu zenbateku edan geure erosketan. Erosketak eginda ditut, hemen dara batzadaz, eta guztire zendia 2727 korona gutxi gora bera eurotan diesela 20 euro inguru. Beraz, baditut osagaiak, guazen sukaldatzea. Ai ama, eta zer sukaldatuko dut ni? Bueno, ordenagailuan plater tipikoak eta errezetak bilatzen egon naiz, eta uste dut irabazlea daukadala. Menemen platerra. Menemen Turkiako plater tradizional bat da, Izmirna hiriko Menemen distritutik jasotzen du bere izena. Arrautzak, tomatea, piperra eta espeziekin sukaldatzen da. Feta gazta ere gehitu daiteke. Normalean gozarean jaten den plater bat da ogiarekin batera, eta pisto baten antza du. Oi ama! Bueno, gaueko 8 dira eta supermerkatura noa. Eskerrak supermerkatua etxetik gertu. Hasiera batean afaltzeko prestatu nahi nuen, baina azkenean, gaur egingo dut. Bueno, oin supermerkaura bidin nihue, pentsaget kesadilla batzuk itie. Hau da, takun estiloa, baina tortille gehiago dorauta eta tartin gaztai eta beste gauza batzukin. Eta pentsaget gauza hori, berdura batzuk eta txampiñoi egeo izetie. Behin Ciudad de Mexikon hori janulago eta oso goxu behatzezan. Eta zenburuzko bateatzean. Ja, hemen nago, supermerkauen, eta lehenengo tortilla batzuk hartuko ditut. Bueno, hemen Mexikon tortilla bezala ezautzen genak.
hauek nahiko merki die eta egia esan da guk askotan jatitugu eta oso beharra daude. Gero kesaila batzu egiteko gaztaile ere berezku da, eta hemen kesaila egiteko biltzen gaztaile keso Oaxaca da. Naiz da hemen Mexikon gaztaile asko janda era danetako duki, hau da ibiltzean gaztaile kesaila egiteko. Piper naranja hartukoet. Eta gehiago baita txampiñoiek botatzi pentsa dudet, eta hemen dauden txampiñoiak bota desiot, ja moztuta etortzeginak lan gutxi joiteko. Eta azkenik, hemen Mexikon oro berde bezala ezautzeana, aguakatie, hemen oso goxuk goteie eta egile esan da Euskal Herrien aldin prezio egin daude. Guztira 150 peso batea die, hau da 7 euro, eta gero etxin dauzketen gauza batzuk gehiago bota desiot, eta abezea ateatzen. Ja hemen ditu ingrediente guzik, el pan de migas, bokeronak ja garbituta dena, txistorra, irubiarrea, gero piperrak, irine eta ja batxurik. Bokeronak hartu, rebozatu eta ja platerin jarri. Bueno, bokeronak ikan erien bitarten, piperrak mozten ega, hola, ikusten den bezala. Olio berdinen, guain ja txistorra bota bau, irubiarrea bota bau. Konton dikintze guain ja oso bera olioa miga estremeñoak ega botatzen. Pixka bota baiu, gatza bota baiu, kutsara bat, más o menos. Guain orduan pixkoat dena hasi hau. Hemen ditu ja bokeronak inek, denak. Eta hemen beste plater baten olio berdinen ditu piperrak, txistorra eta irubiarrea. Bale, gauan migan oia hemen jarri du, olioa bota diu eta nazten hemen. Oso gozoa, maite zaituen. Bueno, gaur sokalatuko dugu empanadas, ingo dugu bi empanada mota, alde batetik ingo dugu empanadas con picadillo eta verdurak, eta bestetik ingo dugu empanadas de jamonik eta. Lehenengo piper berdia eta kipulia txiki ingo dugu eta sartakin baten jarriko dugu. Eta gero okelia beste baten jarriko dugu, batera egiten joan alizeteko apurnaka. Eta bisakia inda dauzen dien, biak batera sartuko dugu bol berdinen, gero empanaden masan barruen, ja mix guztia batera jarri alizeteko. Beste empanada motaiteko, empanada de jamonik ezingo duguna da bi ingredientiak txikitu berrido, eta berrido be jarri bisak bol berdinen, gero empanadetan sartu alizeteko. Behin dana prest daukogola, importantiena empanadan masa ondo zabaldu eta barruen sartzea da, eta zaiena bi puntak ondo iztea. Gu kontuatu ginen, hobeto dala urakin ipintia apurratu lan mehi hau dau, eta ja azken pauso moduen sartuko dugu laban, eta etxaron. Bueno, ya sukaldatu dugu dana, ja zuko bat probatzen. Daukoguz, empanada oso dira mota batekoak, eta gara beste mota batekoak. Así que probako gutana kondeko los potes. Así que, agatzen daia. Reis! Bueno, probatu dugu. Hau da, okeliana, la verdad, un 10 de 10, oso ona. Egin gade eskatiko ziet beste ibaia saltzeko, eta abeserako da, baina, hau, Oso gozoa. Es un 11 de 10. The empanadas were really good. 10 out of 10. Para mí, podrían estar mejor, así que le doy un 9. Orduan, ingo dugun lehenengo gauza izango da ura ireketen jarri, gatza bota batzete urai, irakiten hasten danien, bakaia basartuko dugu bertan. Patatak eta kibula, moztu eta zurituko ditugu, ura kentzen diogu, eta ez du basola apurtzen baldin bada, ura irakiten jau da, beraz patatak sartuko ditugu bertan. Esnea botatzen jongo behar. Esan berretzuet, hau dala nire bizitzako lehenengo besamela eta uste dut nahiko ondo urten jatala. Berriro, ona bota, pure bat ingo dugu. Eta azkenengo pausue, arraina, ona bota, dadana ondo nastu, patata botatzen dugu baita be, eta berrinetzen dugu. Bueno heldu da momentue platerra probatzeko, hemen deko daz 3 lagun, Erasmus egiten dauzena baita be. Ikusi dezutenez denon guztok esan da platera eta egiz esan oso euen. Dasatu arzinun kipula, bakaiaua, patata ordena batera eta oso gozo benetan. Bueno, errezeta egiteko 4 arrautz erabiliko ditut, naiz eta 15 erosi dituen. Gero tomate saltza, 2 tomate natural, 2 piper gorri eta 2 berde, komino eta piper beltza, eta gazta.
piperrak eta tomateak zati txikietan moztu ditut. Gaur izan da sukaldea erabiltzen dudan lehenengo aldia. Ainoa, importa ayudarme a hacer olioa jarri egin dut sartaginean, eta gero piperrak bota egin ditut. Ondoren tomateare bota egin dut, eta erositako tomate saltza mazakote bat zen, eta urarekin nahaztu nuen. Erositako 2 espeziak ere bota egin ditut, eta 4 arrautzak ere zuzenean sartaginean bota ditut. Eta amaitzeko kesitoak. Berdin-berdina, bai. Osea, ez dirudi egin nahi nuen platerra, baina bueno. Agian sortu egin dut errezeta berri bat. Ona dago, baina ez du zer ikusirik benetako errezetarekin, ona dago. Lehenengo lilo pixat dago edo zartaile eta tipula pixat horatzen hasiko gara. Tipuli bota gobe, 10 bat minutu zutan euki eta gero piperrak eta txampiñoiak. Oinak piperra botatzen ditugu, eta azkenik txampiñoiak dago ditugu. Bueno, eta guain tortilla egiteko hemengo plantxa o sartai plantxa hortan ditugu. Hortago lilo pixat berta, lehenengo. 2 tortilla bat bota ditugu. Bueno, eta hemen txoko iskina baten gaztaile urtzen jarrengo dugu. Bueno, eta ja tortilla galde batetik inda duela, buelti mango jau eta ja ingredienti botatzen hasi. Eta hemen inda zuen ingredienti hau ere, erdita-erdin eta bota egun zuen batetik. Eta oin, beste alditean hil, erditik dodolako dugu eta ja, barru, kesari. Bueno, eta oin bukatzeko, kesari aprobazio bari geratzea, espero ona gero. Gana! Kaixo, Erasmus Tarro. Ni Jaberi bero naiz, sukaldari txiki bat, eta gertutik jarraitu zaituztet saio honetan. Ikusi ditut zuen errezetak, ze denbora eman dezuten sukaldea, nola sukaldatu zuen, ze prestatu dezuten, nola interpretatu dezuten zaudeten inguru hori, eta irabazlea esatea dagokit gaurkoaz. Beraz, irabazlea zein den esatera noa, eta irabazlea da